Francis mutil bakartia zen. Bere ikasgelan ez zuten onartzen. Zergatik izango da? Behin, Jessica bere bizira heldu zen. Norbait zuen hitz egiteko, norbait zuen laguntzeko, norbait zuen konpainia egiteko. Pixka bat geroago, Andy iritsi zen. Andy, Francis defendatuko zuen gelako handienen artetik. Hirurak ederki pasatzen zuten batera. Bizitzako momenturik hoberenak igarotzen ari ziren. Baina bat batean, Francisen amari mutiko baten amak deitu zion. Laguntza behar zuela esaten zion. Bere semea gaizki zegoela eta bere semeak ea laguntzia zaioken galdetu zion. Animatu zaitez, Jessicaren itzala liburua irakurtzea. Erakargarria, polita eta interesgarria da. Abentura eta bizipen asko daude. Eta seguru gaude, gozatuko duzuela. Edozein liburu dendatan, eskuragarria.